ez? Topikoek berez ez dauke oso fama ona eta topikoetan oinarritutako umore horrek edukitzea arrakastak ginen gaur egun. Ez da pixket etzigarrile edo neurri batien? Ni uste topiko hitzak ja badaukala konotazio txar xamarra. Ez da, konotazio txar bat topiko hitz horrek. Eta ez dauka zertan, egia esan. Topikoak dira eta komisidade erramienta bat bezalakoa da. Orduan, erramienta hori ondo erabiltzen baldin badezu, nik uste beste komisidadek, beste edozein erramienta bezala baliagarria dela. Ez dauka zertan, etxigarria izan beharrik, baina gaizki erabiltzen badia beste gauza batzuk bezala ere etxigarri bihurtu daiteke. Oain, azken aldin, baki gure bai, industria honek nola funtzionatzen duen, zeo zer edo pixkate formula bat aurkitzen denen arrakasta izan dezakena, esplotatu egiten da. Oain, ez dakit garai baten eola izatezan, baina oain bai ematen dugu badaola joera bat, zeo zer hartzen denen, hartu, horri buruz danain matxakatu, eta gero, apartatu eta beste gauza batea jo. Orduan, ez dakit, gertatu diteke. Baina ni uste baita ere, jendea, eta guk egunero jasotzen ditugun mezuak ikusiz eta bar, topikon asunto horrei buelta ematen nahi dela. Esaten dula, ulertzen nahi dela pixkat ere bat, topikoa positibo izan daitekela, eta hortik umorea atea daitekela.